Kaixo, Maria Goñi naiz, 34 urte ditut eta Iruñakoa naiz. Pintura klaseak ematen ditut eta asko gustatzen zait ikustea nola ikasle bakoitzak bere bidea hartzen duen eta margoarekiko duen pasioa. Margolaritza hainbat disiplinekin nahastea oso gustuko dut, esaterako informatika, arte digitala edo sukaldaritza. Uste dut artearen mugak bakarrik apurtuak edo gaindituak izateko balio dutela.